Banesak fibromialgia du eta bizibide elkarteko kidea ere bada. Gaixotasun honi buruzko informazio gehiago luz eta zabal berak emango digu. Gurekin da beraz, Vanessa Sánchez Caballero. Arratsaldeon, Vanessa. Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon, bai. Esan dugu, Vanessa, fibromialgia daukazula. Azalduko diguzu labur-labur zer da fibromialgia? Horrena, arratsaldeon. Eta, bueno, fibromialgia da sistema immunologikoan eta sistema nerviosoan eragiten duen gaixotasun bat. Eta adibide, faktore daude biologikoak eta faktore soziologikoa. Nire kasuan, faktore biologikoa, estresa, hormonalki, asko afektatzen dula. Eta sozial, adibidez, afektatzen dana da gehiena estresa. Estresa eta ansiedadea. Eta gure buruko kargak. Zer da buruko kargak? Azkenean lanagatik egiten dugu kalte guri eta eguntasuna ibiltzen geha gaizki. Eta horrek esan nahi du, fisikoki zein psikologikoki ere egingo duela, ezta? Bai. Fisikoki adibidez, mina asko sortzen dizu. Mina nekagarria. Ibiltzen zea egun guzti neka bezala. Jekitzen zea hoietikan eta beti ibiltzen zea nekatuta. Eta minak sortzen dizu. Mina buruan, mina besotan, mina hanketan. Minak asko dazkazu. Eta ez dakizu zergatik. Azkenean egun bat oso ondo zaude eta beste egun batean gaizki. Minak aipatu dituzu, estresa aipatu duzu, buruko mina. Zuk minoiek dauzkazu edo zuk zein min izaten dituzu adibidez? Bai, adibidez, minak adibidez ni kalte digestiboki dakat gaizki. Digestibo adibidez tripako minak asko. Eta komunean beti egoten naiz igual deskomposizioekin eta horrelako gauzekin. Eta eragiten dit, ni berez asmatika naiz, txikitatik asma dakat. Eta hori elkartzen die, eta azkenean egiten du bomba bat. Osea, mina asko ematen dizu. Esan duzu hala ere, egun batzuk izango direla hobeak eta beste batzuk okerragoak, ezta? Bai. Egun honetan orduan atxeden pixka bat hartuko duzu, pentsatzen dut? Bai, adibidez, egiten badezu gauz bat, zure ordutegiz kanpo, ez? Osa, ez dezu egiten egunero, adibidez ariketan bat, fizikoki, hurrengo egunean egoten zea sofan egun guzti. Gure energia ez da berdina, gure energia bukatzen da. Lehen honi adibidez ni izan naiz monitora, igeriketako monitora, ariketa egiten nun asko, soinketa asko, eta adibidez gaur egun nire bizimodua aldatu indela pila. Oain ez da batzutan ezin detela ez da altza hoietikan, ezin detela ez da eguneroko gauzak egiten eta aldatu indela pila. Nesa, esfortzu berezi bat egiten baduzu asko nekatzen zarela, esaten duzu eta bukatzen zaizkizula. Eta orduan gaur gauza berezi bat egiten ari zara, telebistara etorri zara, horrek ze supesatzen du zuretzat? Bihar ez dakit nola jekiko nahi zen, nola egongo nahi zen. Zeren azkenean estresa hoi, urduritasun hoi, guri energia asko konsumitzen digu. Orduan hurrengo egunean hiltzen geha oso nekatutak. Eta gero jendez aurrea, familian aurrean, saia da segitzea. Zeren, gero haiek ez dizu ulertzen zergatik zaude horrela. Eta bizimodua oso saia. Nik irudikatzen dut hori, ez jakintasunetik ari naiz, baina guk adibidez nekatzen gara ere bai, eta guk lo egiten dugu, deskantsua hartzen dugu, eta gure pila kargatzen da 100. Baina zuen pila, igual 110 kargatzen da. Eta 110 hori gastatzen baduzu goizean, ja ez daukazu egun osoan zehar gehiago deus egiteko indarra. Hoi da, zeren gauean igual ez dugu loitzen. Insomnio dakagu, ez dugu deskansatzen. Gure burbuina, gure juten dala eguntaun, oso askarra juten dala.
Gure arazoa da hoi, azkenan gu juten geha besten baino askarragoa. Gu gaude beti... beti lanen. Eta hau suposatzen dela ez dakagu momentu bat lasai egoteko. Eta diagnostikoa, noiz jaso zenuen? Aspaldi jaso zenuen edo? Nire diagnostikoa, oain dela 5 urte izan zen, lehenengo aldiz, ni fibromialgia entzun nun hitza. Ni hoi baino lehenago beti sintomak eduki ditut. Sintomak beti juten nintzen medikuta eta betik esaten ziaten. Eske, estresatuta zaude. Eske, nola oso muitua zea eta beti egon behar zea lanea, kirola egiten, gora eta bera, nekatuta zaude. Orduan, estresatuta zaude. Orduan, zure diagnostikoa da estresa. Eta esaten na, ez. Estresa ez da. Zen, ni minak eta hurrengo gunean ezin dela ezer egin, hori ez da mina, hori da gehiago. Eta gainea, sintomatologiak asko ateratzen zaizkit. Osea, neumologoa, neurologoa, digestiboki, reumatologoa, gauza asko, egoten zea ia zure bizitza medikutan. Eta esatezu, hori ez da estresa, hori da gauz bat gehiago. Orduan egun batean, pandemia aurretik, mediku bat berrila, junintzan osakidetza, eta esan zian, zu dakazu fibromialgia. Eta behatu nintzen, fibromialgia. Ez nekin ez da zer zan. Nin bertxentzen nun, fibromialgia zan buruko mina. Eta esaten nun, fibromialgia, baina... Eta gero, azten zea, beak ez da saldu ez. Osa, zuz dakazu fibromialgia eta jazta. Amukatu zen gauza. Hartu paracetamol bat eta jazta. Eta zetu nun, bueno, baina horrela ez da. Osa, egin behar da gauz gehiago. Azaldu gehiago. Eta azkenean zu azten zea pixkat informatzen. Eta gero azten zea ja, bideratzen zure sintomatologiekin eta fibromialgia hitzakin, ja, ari dela bideratzen zure bizitza. Eta aizten zea medikutat beteztera juten. Eta orduan, gero diagnostiko edukitzeko oso zaila dela. Paper bat edukitzeko zu fibromialgia edukitzen dezula oso zaila dela. Zen, hoi lortu arte, pasain behar dezula mediku asko eztatik. Osea, bai neurologoa, porque batzutan juten zean neurologoa eta maten dula burutik ez daude zano. Osea, azkenean esaten neurologora, zergatik, azkenean esan deguna, sistema immunologiko eta sistema nerviosoan afektatzen dula. Eta jutezean neurologona. Baina neurologo, oaindik ez dakite ez da zergatik gertatzen da hoi. Oaindik gaur egun ez dago ikerketak zehaztuta egin. Ez jakitasuna ez dakite, eta ni eskatzen detena da pixkat laguntza, haiei laguntzeko, guri laguntzeko. Bai? Zeren, ikusten detela ni aserretuta bezala, no? Zeren, bai, eske gaztea zea. Eta oaindik, pasako zu, ez. Ez da bakarri gazteaz. Ni bakat bizitza bat. Eta ni dakat kompromisuak. Ze kompromiso? Familia. Umeak. Zenarra. Eta zure burua? Eta nire burua. Eta bakizu zein laguntzen dizu hain gaur egun gehiago? Psikologoa. Psikologoa hain oso garrantzitsua da. Gaur egun psikologoak oso garrantzitsua dira. Bideratzen dizue zure bizitza. Bideratzen dizue zure galderak. Zergatik. Eta bizibide elkartea ere, bai, ez da? Bizibide elkartea... Laguntzen dizute? Laguna da, nire laguna da. Gaur egun oain, laguna da. Lagundu dit bideratzea. Gure arazoak, gure galderak erantzutea. Ze galderak? Adibidez, zer egin behar dut oain? Nola noa? Area, honea, anea, ez dakizu? Zer, medikuak, laguntzen dizute, baina boi ez da bakarrik. Zu lana, segin behar dezu lanean. Baina lanean,
segin behar dezu, baina batxutan ezin dezu. Zeren batxutan, oian egon behar zea, baina ez dezu zu nahi zulako, sino zure gorputza basta esaten nahi delako. Orduan, nola juten, gero gizartea ez dakite ez da zer da fibromialgia, eta batzutan zu hitz egiten zuen behaiekin eta begiratzen dizue bitxo raro bezala. Ez dizu begiratzen pertsona bat bezala, esaten hau burutik, zano ez do, zer dator gonea. Oain behak ez du nahi lan egin, derrepente lana egiten nahi zan, eta derrepente guain, zer, aldei nahi du lalanetiko, zer, ez da hoi. Ni beti izan naiz pertsona bat mugitxua, beti izan naiz pertsona langilea, baina oain arte. Eta ni oain nahi dena eta eskatzen detena laguntza. Laguntza. Nire bizi modua eta nire pertsona segitzea. Eta ulertzea, ez da, eta gizarteak ere ulertzea zer gertatzen zaizun, eta horretarako nahi genuen gaur fibromialgiari buruz hitz egin. Bai, hau ez da 5 minutukako elkarrizketa, hau oso zabala da, eta hau da nire kasua. Eta ni nahi dena da, han dauden jendea, telebistatik kanpoan dauden jendea, etxean dauden jendea, sofan, xerita, kafeteri batean, eta sentitzen badia identifikatutan ikin, ikutu ateak, ez geratuan, zeren laguntza bado.